Gabon, gaurko Atik Zetara saioan bi hizki izango ditugu protagonista. E eta B, Europar Batasuna. Europako Batasunaren etorkizunari buruz hausnartzeko aukera izango dugu datozen minutuetan. Aurreko astean, Europar Batasuneko 27 agintarik datozen 7 urteetarako aurrekontuak adostu zituzten. Historian lehen aldiz murriztu dituzte aurrekontuek. Eta zer gertatuko da lehen aldiz murrizketak etorriko direla. Horren garrantzitsuak dira aurrekontu horiek guretzako, eta Europar Batasuneko aurrekontuak atzean utzi eta 21. mendeko Europaz ere mintzatuko gara, krisitik atera eta nolakoa izango da Europa berria, eta zer dago egiteko. Horretarako gurean dagoeneko bi gonbidatu ditugu. Isabel Aspe Montoya, Europako Mugimenduaren Euskal Kontseiluko zuzendari teknikoa, Gabon, eta ongi etorri Hamaika Telebistara, eta bestetik gurean dugu ere Inigo Bullain, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, zuzenbidea irakaslea. Gabon ere? Bai, baita zuei. Bueno, lehenik eta behin, esan bezala, ostiralean, aurreko ostiralean, lortu zuten, 27 estatuko agintariek aurrekontuen akordio hori, telebistan eta ikusi genuen, ikamika eta 30 orduko bileren osteko akordioa izan zela. Batzuk, herrialde aberatzek, murrizketa gehiago nahi zituzten, besteek ez horren beste, baina azkenean lortu zuten akordioa, eta lehenengo balorazio bat eskatu nahiko nizueke akordio horretaz edo aurrekontu horietaz. Isabel? Bai, esaten da aurrekontuak onartu direla, zetzu batean esan daiteke hori, baina hori ez da egia da, Europako edo Kontseilu Europearrak hartutako erabakia eta akordioa aurrekontuei buruz. Orduan, pixkat erabakia izan da politikoa, eta orduan agian egin behar dugun lehenengo irakurketa politikoa izan behar da. Tarduan, lehenengo irakurketa edo ondorioa da, pixkat ideologia bat garaie sortatu dela, eta hori da, estura ekonomikoaren garaipena, murrizketen garaipena, eta hazkundearen pixkat baztertuta geratu da. Tarduan, lehenengo irakurketa hori izan daiteke. Egia esan, egindako murrizketak ez dira hain handiak izan, baina kontutan hartzen baldin badugu, krisialdi luze batean murgilduta gaudela, nik uste dut beste motatako aurrekontua behar dugula. Orduan, orain hasiko da oso prozesu interesgarria, ze, klaro, aurrekontu horiek, Europako Kontseilu horrek onartu dituen aurrekontua, orain parlamentura joango da eztabaidatzeko han. Eta gure erakundeak, nazioarteko mugimenduak esaten du aurrekontu hori onartezina dela. Eta Frantzian eta Italian hasi dira mugitzen eta sinadurak biltzen aurrekontu hori baztertzeko. Eta hazkunde eta enpleguaren aldeko neurriak hartzeko aurrekontuetan. Ze, klaro, oso aurrekontu itxia da, hurrengo 6 edo 7 urtetarako, eta ez da orain momentu honetan behar dugun aurrekontua baizik, eta orain arte egin duguna izan da erstura murrizketak, eta horrekin ez dago konponbiderik. 2020 arteko aurrekontuak izaten dira, ez? Urte batzuk, ez dira urtero adosten diren aurrekontuak. Inigo, lehenengo balorazio bat, eta egia da, akordioa politikariek egin dute, estatu buruek, ez? 27 estatu horietako buruek. Isabelek esan duenari gehituko niokenik alde batetik lehen aldian, zuk zeuge aipatu izan dozunez, aurrekontuak edo bulleta volumena jaitsi egin dutela. Ez batzordeak, Europear batzordeak aginduz, ze batzordeak pixka bat igo zuen ehuneko, produktu gordinaren ehuneko 0,8 izateko, baina Europear Kontseiluak hartutako erabakia jaitsi egin du 0,8 izatera. Horrek nik uste dute oso datu esanguratsua dela, ez bakarrik jaitziera. Beti ere, produktu gordinaren ehuneko 1 izatera ez dela heltzen. Eta erkatzen baldin badugu hori estatukidetan gertatzen denarekin, hau da, generalean, estatukidetan produktu gordinaren kasi erdia manaiatzen dela botere publikoen
eskuez, pentsazazue, ze tamaina txikiko den nolabait Europear Batasunak eskuetan duen buietaren volumena, gero esaterako gizartean politika sozialak garatzeko, hiritarren gan laguntzak emateko, beti oso estu ibili da, eta oain dirudirenez are estuago. Ondo baderitzo duzue, repasatuko ditugu aurrekontu horiek edo ostiralean adostu zuten aurrekontu horiek, esan bezala, lehenengoz eta parlamentuak adostu beharko dituela edo onartu beharko dituelako aurrekontu horiek. Hurrengo bideoan aurrekontu horien edo ostiralean akordatu zutenaz repasatuko dugu. Europar Batasuna historian lehen aldiz murriztu ditu aurrekontuak. 2014tik 2020ra 34 milioi euro txikiago izango du aurrekontuak. Kontutan eduki behar da, 2007ko aurrekontua onartu zutenean, 25 kide zituela Europar Batasunak, eta aurrekontu berriak 28 kiderentzat balio beharko dutela. Kroazia gehituko baitzaio Batasunari datorren uztailean. Europar Batasuneko aurrekontuen bi sailek hartzen dute zatirik handiena, kohesio funtsak eta nekazaritzarako eta arrantzarako laguntzek. 2007tik 2013ra bitarteko aurrekontuekin alderatuta, murrizketa nabarmena izan dute biek. 57.182 milioi gutxiago izango dute nekazaritzarako eta arrantzarako laguntzek, eta 30.115 milioi gutxiago kohesio funtsak. Aurrekontuen nobedade bakarra gazteen langabeziari aurre egiteko sortutako funtz berria da. Laguntza horren onuradun nagusiak, krisiak gogorren jo dituen herrialdeak izango dira, Grezia eta Espainia batez ere. Izan ere, Eurostaten azken datuen arabera, 25 urtetik beherako gazteen langabezi tasa 47,6an dago Grezian eta 45,6an Espainian. Gazteen langabeziari aurre egiteko 6.000 milioi euro bideratuko dituzte. Murrizketa gehiago non, murrizketa handienak garraio azpigituran, energian, telekomunikazioetan eta lehiakortasunean egingo dituzte. Administrazio komunitarioaren murrizketa milioi eurokoa izango da. Eta gainera, Europako funtzionario kopurua 5% murriztuko dute ere. Hala ere, akordioa lortu bada ere, lehen aldiz, erabakiak Europako Parlamentuaren oiniritzia jaso beharko du, aurrekontuak behin betiko onartzeko. Eta ez dirudi lortzea oso erraza izango denik. Parlamentuak ituna onartzen ez badu 2013ko aurrekontuak behin-behinean luzatu beharko lirateke 2014rako. Hori izan, ostiralean, 27 estatuko buruek lotu zutena edo adostu zutena, ez? Aurrekontuak adosteko orduan, argi ikusi da, Europan bi zati oso nabarmen daudela, ez? Bi Europa, 27 kide horien artean, bi Europa ezberdin, ez? Batzuk aberatzagoak eta beste batzuk ekonomikoki, beste herrialde batzuk askoz ere txarrago pasatzen ari direnak, ez? Bueno, dena den kontutan hartu behar dugu ere eztabaida hau azaroan hasi zela, eta azaroan ezen akordioa lortu, Eta, klaro, Alemaniak badakigu bultzatzen duela hori ez, austeritate hori, eta orain erresuma batuan aurkitu du aliatu bat. Orduan, nik uste dut Alemaniak pentsatzen duena da ordaintzen dut, agintzen dut. Eta orduan, nik orain erabakiko dut, hartuko diren neurrian, egingo den aurrekontua eta dena. Eta erresuma batuak badakigu zer nahi duen Europarako merkataritza bakarrik interesatzen zaio. Eta orduan, aurrekontu komun hoien bidez, klaro, Europa indartu daiteke. Eta hori erresuma batuari esaio bat ere komeni, ze haiek daukaten Europarentzat proiektua askoz ezberdina da, ez? Tarduan ez dute hori bultzatu nahi. Eta orain, bai, momentuz nik uste dut Alemaniak erabakiko duela Europaren etorkizuna, ordaintzen duelako, aurrekontuak eta bar, eta erresuma batua dago, klaro, Europarekin badakigu erreferenduma ere egingo duela sartzeko edo ateratzeko edo, eta klaro, aurrekontuetan murrizketa horiek bultzatu ditu erresuma batuak.
Eta gero Frantziaren egoera oso larria da, azken egun hauetan ikusi dugun bezala, ekonomikoki ere oso gaizki dago, gaur irratian entzun dugu bankarrota iaia delakoan dagoela, eta klaro, orduan oso zaila da hain egoera estu batetik lidergoa eskuratzea, eta ez nago bat ere baikor Europaren etorkizunari buruz hain epe laburrean lan egiten baldin badugu, ez? Orduan nik uste dut aurrekontu horiek eztabaidatu behar dira Europako Parlamentuan eta malgutasuna ere eskatu behar zaie, ze klaro, aukeratuko dira aurrekontuak 6 urtetarako eta gauzak alda daitezke, txarrerako edo onerako, nik ez dakit ja onerako izango den. Tarduan batzuk esaten dutena da malgutasuna behar dela bai aurrekontuen kapituloetan eta baita ere urtetan, agian urrengo urtean diru gehiago behar dugu, eta agian 2 urte barru gutxiago, ez? Eta gero, gazteen enplegua sortarazteko neurriak eta milioi horiek, hori nik eskatzen dudana da kontrolpean eukitzea. Ze diru laguntza horiek ere etorri dira, eta gero enpresa fantasma batzuk sortu dira, eta diru hori ez da gazteengana joan. Orduan mesedez, eztabaidatu behar da ere Europa mailan oso ondo, zeintzuk izango diren neurriak, enplegua sortzeko gazteengan. Eta gure atik zetara honetan, gure Europar Batasuneko solasaldi honetan ere, badugu ere gurean, beste gonbidatu bat, Felipe Etxebarriak zetaria, Gabon. Kaixo, Gabon. Urte askotan Bruselan berri emaile egondakoa ere. Bai, hala da. Bueno, tira, oraintxe momentuan solasaldian gauden aurreko ostiralean lortutako akordioaren inguruan, ez? Aurrekontuen inguruan. Inigo, zuri ere eskatu nahi nizun iritzia. Ikusi dugu hor bi Europa ezberdin, ez? Ekonomikoki batzuk fuerte eta besteak ahulago eta hor akordioa lortzeko, ez? Bidean eta burrukan. Bi Europa dirua mahai gainean jartzen dutenak eta hortik jaso duten beste horiek, ezta? Beraz, normala da haien artean tirabirak izan kopurua eren inguruan, baita ere jakina gastu ura nola bideratzen den. Isabelek esan duenez, sarritan fraude handiak gertatu izan dira Europatik etorritako diruaz. Beraz, zentzu baten nik uste dut zorroztu egin behar direla kontrol horiek ere. Erresuma Batuaren inguruan, bai, Isabelek esan duenez, Cameronek deitu du erreferendumea eta jakina. Orduan horren inguruko solasa areagotuko da datozen urteotan. Ezagutu egin behar da ere Erresuma Batuentzat europear budjeta edo aurrekontua beti izan dela kezka, ze hasieratik lur langintza edo nekazaritzak hartzen zuen 80%, eta Erresuma Batua sartu izan zenean, nola haiek 19. mendean jada hartuta zuten erabakiak, elikagaiak koloniatik hartzeko, orduan europear lur langintzako politika komun horretarik zeinek hartzen zuen budjetaren 80%, ez zuen interese handirik. Horrezeatik ere Thatcherren txekearen kontua, eta ematen du oraingoan Cameronek horra tijoala nola baitere. Cameron izan da gainera, ez? Estatu aberatzen horien ahots nagusia, ez? Horri bilida murrizketen alde fuerte egiten, ez? Egun horietan, bai, azaroan hasi ziren negoziazioak, baina, aurreko astean amaitu ziren, ez? Akordio horietan.
Bakoitzak nik uste dut jokatu dela barne interesen arabera, ze Britania Handian ere murrizketa gogorrak egon dira aurrekontuetan, barneko aurrekontuetan, eta orduan barruko aurrekontuetan murrizketak egonda ezin zuen Europa mailan aurrekontuen igoera onartu, baina beste alde batetik Alemanek ere nahi zuten murriztu, baina Britania Handia eta Holandarrak egon dira gehien bat murrizketa gogorrak egitearen aldekoak, eta alemanak egon dira pizka bat erdikaldean murrizketan nahi zituzten, baina beraiek ere aprobetsatzen dute ekialdeko lurraldetan Europako funtseatik, negoziak egiteko, eta han ere diru laguntza handiak hartzen dituzte Europar Batasunetik. Ez da bakarrik dirua ipintzen dutela alemanek, hartu ere egiten dute ekialdeko lurraldeak laguntzeko. Orduan, murrizketak egon dira, baina kontuan izan behar da, Europar Batasuna ez dela bakarrik aurrekontuetan ateatzen den edo mugitzen den dirua, hori ehuneko barne produktu gordinaren batea ere ez da iristen. Hori da nolabait konpentsatzeko merkatu bateratuaren ondorioz, iparraldeko industriak daukan irabaziak horren ordezko moduan, diru transferentziak nolabait konpentsatzeko, ze iparraldera joan ez daitesan edo behintzat doazenak nolabait laguntzen bitartez hegoaldera ere etortzeko, ez? Eta hori lehengo akordioan, asteburunetako akordioan hori apur bat zalantzan geratu da, ze alde batetik betiko fondoak segurtatzen dira, nekazaritza arlokoak eta kohesio fondoak eta lurraldetarakoak, baina beste alde batetik inbertsio gutxiago gongo da, ze inbertsioetarako diru gutxiago geratuko da. Eta orduan, dana den ikusi behar da, ez daudela onartuta. Bai, ez, parlamentuak onartu behar dituelako. Baina ere, horren ondoren, akordioaren ondoren, denak atera ziren, politikariak, garaipen gisa, denak posik ematen zuen, ez? Lortu zuten akordioa, ez dakit, horren irudi horren hausnarketarik daukazuen. Bai, horrelako bileretan egiten direnean, batzuek esaten dutela, bilera horiek ematen dutela bazar turkiarra, ez? Oso garrantzitsua da orain Felipek esan duena. Oso tristea da ere ikustea nola egiten diren negoziaketa horiek eta azken finean inork ez daramala ikuspuntu europearra edo komuna, ez? Bakoitzak bere interesak defendatzen ditu eta arduan horrezagatik esan dezakegu, pixkat batasuna desegiten ari dela, urtzen ari dela globalizazioaren azpian. Klaro, Alemaniak orain ikusten du agian, Europako batasuna beharrezkoa dela, baina aldi berean ere oso harreman estuak ditu Errusiarekin, Europako batasunak ez dituenak, Txinarekin, eta ikusten du ere, berak badaukala esparru bat globalizazioan bere kabuz, bere negozioak martxan jartzeko. Hori da batez ere Erresuma Batuak daukan jarrera. Orduan, haiek zaten dute, guk behar dugu Europako batasuna, pixkat ere, gure ekonomia ez, komuna eta merkataritza bultzatzeko, baina gero ez dugu ezer partekatu nahi Europako batasunarekin. Eta ikuspuntu ekonomizista hori bultzatzen ari da, eta ikuspuntu politikoa ahultzen doa. Eta horrezagatik daramagu ez dakizen bat urte itun on bat sinatzeko eta pixka bat epe luzean Europan indartzeko. Eta Lisboako ituna hori izan da estatuen garaipena eta pixka bat itun horretan ikusten da estatuen boterea gero eta handiagoa dela eta Europako batzordearen adibidez interes komuna defendatzen duen erakundea, erakunde hori ahuldu egin dela azken urteotan eta pixka desagertu eginda. Barroso bada Europako batzordearen presidentea, ez da Barroso, da pixkat borroso, ez zaio ikusten, ez dakigu benetan Europako batzordean ondagoen, eta nork defendatzen du interes komuna adibidez aurrekontu hoietan, ez dakigu gero Europako parlamentuak zer esango duen, baina gure kezka da benetan
batasun hori gero eta ahulagoa dela, eta globalizazioak eskatzen diguna da batasun hori gero eta handiagoa izatea. Eta irtenbide komuna, irtenbide ez da, bakoitzak ez du irtenbidea aurkituko. Irtenbidea edo komuna edo ez da irtenbidea. Hemen ez gara aterako bakoitzak bere kabutik edo hori ez da posible izango globalizazioan. Tarduan, ez dakit, baina ez da irtenbide ona izan momentuz aurrekontu horiek. Zabelek dioenaren arira, esango nukenik, hain zuzen ere, azkenengo bi hamarkada hauetan Europear Kontseiluaren haunditze horrekin eraman du batzordea nolabait gero eta indar gutxiago izatera. Eta ados nator kontrakoa gerta izan baledi hobe. Nik uste dut aurrera pausoak eman behar direla, eta ez dira eman, baina beharturik gaudela emateko gobernu europear baten alde. Horrek esan nahi du, europear hauteskundeak baliozko beharko lirateke izan gobernu europear baten norabide politikoa hautatzeko eta kasuan aldatzeko. Nola hori ez da egin eta mantendu izan den hasierako egitura instituzionala, horrek ekarri du nolabait europeartasunaren gainbera. Eta horrek zalantzan jartzen du Europear batasunaren geroa, ere? Bai, etorkizuna, euroeszeptiko asko dagoela uste duzue? Uste bereiztu behar diela alde batik eurogunea, nukleo moduan, eta gero gainerakoa. Orduan, alde batik Kristian ikusi danez, Europar batasuna barruan, euroan edo euroa osatzen duten herrialdeek, ikusi dute aurrerago espadoaz da bizikleta moduan, geldi basaz jauzi egiten zara, orduen aurrera joan behar duzu jauzi zadin, eta argi dago ez dagoela interesik moneta bateatua orain ezin daitzi. Eta ezin da geratu ere orain gauden tokian. Orduan, pausak emon dira, adibidez, bankuen edo banketzen batasunean aurrera egiteko, eta arlo horretan ikuste dut pausak emongo direla, horrek behartuta, krisiak behartuta, eta horrek aurrera egingo duela. Eta gero bestetik geratuko dira eurogunean, eurogunetik kanpo dauden herriak geratuko diela, Britania Handia eta bar, eta hoiek jarraituko dutela merkatu bateratu baten barruan. Baina Britania Handiaren inguruan esaten da alde batetik eta Britaniarrek beraiek esan behar dute argi nondik urte nahi duten. Osea, gaur egun Europar Batasunak hainbeste politika ditu, zuk ezin duzu esan, noa, baina basoaz zer izten duzu. Argi geratu behar da zer itxi nahi duten. Airean dago, eta gero beste alde batetik. Inglesek esatu dute, bai, guk bakarrik nahi du merkatu bateatua, baina merkatu bateatu batek arauak ditu. Eta orduan, merkatu bateatua, bai, baina arauak danan artean egiten dira, ez beraie bakarrik sarrita. Orduan, edo dana uste duzu eta kanporazoaz, edo geratzen zabarruan, eta orduan arauak egin behar dituzu. Badirudi beraiek nahi dutela arauak egiterakoan parte hartzea. Ez dute nahi orain, adibidez, merkatu bateatuan Noruega ere badago, nahiz eta Europar Batasunean egonez. Baina, karo, Noruegarrek segite dute orokorrean, eta Suizarrek ere egite dute, baina zati txikiago batean. Guk hartzen ditugu, edo indarrean jartzen ditugu, edo betetzen ditugu Europar Batasuneko merkatu bateatua, gure produktuak horra sartzeko. Baina, karo, beraiek ez dute parterik hartzen. Britaniarrek nahi esatu dute, guk ez dugu nahi Noruegarrek moduan merkatu batean egon, baina guk erabakirik hartu barik. Orduan, erabakiak hartu behar badituzu barruan egon beharko duzu. Eta orduan, eta bestela irten egin beharko zara. Eta, bueno, agintari frantses batzuk esan diete, bai, ateatzen badira Britaniarrak, ateako dira, eta beraikin harreman merkataritza arlokoak egongo dira. Eta akordioak eta beraikin hitzarmenak egongo dira gune honetan, India edo Txinarekin dauden moduan, ez? Eta, gainera,
zentzua galtzen du merkatu bateatuak barruan mantendu nahi izatea. Ze, adibidez, orain gaur jakin da, atzo jakin zen ja, Estatu Batuak eta Europarren artean akordio bat sortuko dutela merkatu bateatuan edo merkatu libre bat behen artean sortzeko. Orduan, Europar Batasunatik merkatu bateatua hori izan da, orduan, Britaniarrek nondik urten nahi dute. Ez dago argi ere beraiek nondik urten nahi duten. Merkatuan parte hartu, baina irten kanpora erabakitan edo behintzate segorteko behartuta Europar Batasunetik. Gero, merkatu bateatu horretan parte hartzen baduzu, arau batzu bete beharko dituzu besteak moduan. Orduan, hori zehaztu beharko da. Honendik ere gauza asko daude airean, ez? Nik uste dut, Zoibelk finantza ministrariak erresuma batuari esan zion bezala, alfombra gorria, jarriko diegu. Ez dugu mehatxurik onartuko. Eta Frantziak ere ministrari batek ere esan die, kanpoan edo barruan, mehatxurik ez. Ze, klaro, orain esaten du Cameron oso indartsu agertu da eta murrizketen, ez dakit, ez? Garai legeza. Bai, ero izango balitz bezala, baina ez da konturatu Holanda eta Suedia eta Alemaniaren lana pixkat egin duela. Osea, oso ondo ere etorri zaie Alemania, Suedia eta Holandari Cameron, ze, klaro, pixka bat izkutatu egin dira Cameronen atzetik, eta denok lagun, urrengo bileran denok lagun Cameronen kontra, pixka bat, ez? Horrela. Orduan, merkataritza bateratuaren esperimentua eginda dago. Gogora dezagun pixka bat Europako komunitatea sortu zenean Erresuma Batuak esan zuela nik ez dut erakunde horretan parte hartu nahi. Niri interesen zaidan gauza bakarra merkataritza da. Tarduan ez ziren sartu eta gero haiek martxan jarri zuten beste erakunde bat. Eta zeukaten komuna zen merkataritza. Ez erakunde supranazional horiek. Eta pixkat, erakunde horrek porrot egin zuen, eta erakunde horretan zeuden guztiak Europako batasunaren barruan daude. Noruega ezik petrolea daukatelako, Suiza diru beltza daukatelako, azken egunetan ikusi dugun bezala, Liechtenstein ere paraiso fiskala delako, tarduan, hango erakunde Erresuma Batuak sortu zuen erakunde horietatik iaia kide guztiak daude Europako Batasunean. Orduan, merkataritzarenak porrot egin du. Gero, bestaldetik, beti krisiak itxute egiten gaitu, baina nik uste dira nahiko itxu geundela. Orain, bai, ezagutu dugu hori, akordio bat Estatu Batuekin egingo dugula. Baina, klaro, Estatu Batuek egiten dutela da, akordio bat Europarekin, Europa bizkat kontrolatzeko, kontrolpean eukitzeko, eta beste bat eukiko dugu ere, Asiarekin. Akordio transpazifiko bat. Akordio transpazifiko, klaro, Txinak ez du parte hartuko, Japonek pentsatuko duela, baina Singapur, Malasia, pixka bat da, inguratzeko Txina, ez? Peru, Chile, Kanada, Mexiko, bai, horiek parte hartuko dute. Tarduan, bai? Eta hemen Europan oso pozik gaude. Baina, eta 14 kilometrotara daukaguna, beti gaude horrela. Baina hau dago Mediterraneoa. Osea, noiz hartuko diren neurriak Europan Mediterraneoan horrelako merkataritza ez dakit, esparru bat sortarazteko. Ez que arazo asko ditugu eta Malin orain ikusten ari gara. Seguritatea, terrorismoa, inmigrazioa, arazo asko ditugu eta 14 kilometrotara daude. Eta Txinari begirare gaude, Estatu Batuei begira gaude, oso ondo dago. Baina eta 14 kilometrotara daukaguna. Nazioarteko mugimenduan martxan jarri genuen prozesu bat, prozesu hori oso zaila izan zen, eta orain berriro martxan jarriko dugu, eta benetan, guk esaten duguna nazioarteko mugimenduan da, bai, oso garrantzitsua da, oso harreman onak Estatu Batuekin ukitzea, baina kontuz, haiek daukaten araudia askoz ahulagoa da. Orduan, adibidez, elikagaietan, adibidez nekazaritzan, adibidez transgenikoetan, transgenikoak badakizue Estatu Batuetako supermerkatuetan saltzen direla esan gabe transgenikoak direla. Orduan, kontuz, zer onartzen ari garen akordio horrekin eta Txinarekin ere, baina 14 kilometroetan dagoena, esaten duguna da, ezin dugula ahaztu. Eta bai, saltasun asko dago, dema asko daude, baina konponbide asko daudela ere. Eta haiek ere beti daude, Mexiko eta Kanadarekin akordioak egiten, oso garrantzitsua da harreman onak eukitzea inguruko lurraldekin.
Bere ere Europak gauza bera egiten duenen eta bere bide propioa definitzen hasten den. Oso garrantzitsua da gure etorkizunerako Mediterraneoa, oso gertu daukagu, eta oso merkatu handia da. Afrikako hiririk handienak Kairo da, eta Kairon bizi dira 22 milioi pertsona hiri bakar batean. Orduan, ez begiratu hainbeste Txinara edo Estatu Batuetara, 14 kilometrotara daukagu gauza asko hor egiteko eta konpontzeko, ez? Bueno, eten txiki bat egingo dugu eta jarraian gaude berriz ere hemen Atik Zetara saioan. Gaur, Europar Batasunaren inguruan hitz egiten ari gara Atik Zeta saioan, eta bigarren zati honetan, politikoki edo begirada bat egingo diogu, hitz egin dugu aurrekontuen inguruan, baina galdetu nahiko nizueke politikoki nola ikusten duzuen Europar Batasuna bera ere indartzu dagoen, edo ez dakigu hor zer gertatzen den. Guretzako agian hiritarrentzat oso urrutik geratzen den instituzioa da, ez? Hori sensazioa ematen dit niri. Bai, eta horregatik baita ere tokiko beharko litzateke Europa eraiki. Esaterako bada garaia Gasteizko Eusko Legebiltzarrean osoko bilkura bat egitea Europaren integrazioari buruz. Egin ez dena azkenengo 27 urtetan. Nik uste dut hori dela ere marka. Eta ez bakarrik hein handi batean Euskal Autonomiari dagozkion eskumenak ere Europear eskumenak bihurtu izan direla tratatuen eta tratatuen erreformen bitartez. Beti ere guk partaide garelako Europan beste 500 milioi lagunekin. Eta guri ere dagokigu Europaren aferaz gogoetak egitea eta horretaz mintzatzea. Nun eta parlament batean. Bertan, ez? Etxean ere hitz egin beharko zela. Uste duzu Europaren eredua bera ere aldatu egin behar duela, aldatuko duela, krisiak eraginda etorkizunean beste Europa bat eraiki beharko dela? Ez dakit, baina argi gehatu dena nik uste dute krisiarekin Europak baukala zerikusi krisiaren inguruan. Eta krisiarekin batera, egondan desilusioarekin batera ere, zerikusi handia daukala. Eta egon gara bankuen erreskateen inguruan hitz egiten, erreskate oso baten inguruan hitz egiten. Baina egia da, diru kontuetan baino gehiago, batasun politiko orantza ere joan beharko lukela Europar Batasunak. Ikusten da, batasun, txampon batasuna bakarrik edo moneta batasuna ez dela nahikoa, ez? Eta agian horregaitik eraginda gertatu den krisia. Agian batasun politiko handiago bat izan balitz, ez zan hori gertatuko. Zergatik gertatu da, Grezia egondalako kiebra zorian, eta beste erreskatatuak izan diren beste lurraldeak baita, bai Irlanda eta Portugal ere. Estatu Batuetan Kalifornia kiebra garaian edo kiebra zorian egonda, baina horretik ez da krisi hori gertatu dolarren inguruan. Orduan, nik uste dut krisi hori gertatu dela batasun politikoa ez dagoelako. Moneta bat dago, baina gero lurralde bakoitzak beretzako egiten du, eta ez dago, badibide, zor publikoaren arloan, hainbeste eskatuen eurobonoak existituko balia, agian etzan egongo gertatu den krisia. Baina, alemanek ez duten nahi eurobonoak beraien arabera, zorra ordaindu behar du, zorra daukanak, ez besteek. Ez besteek. Naiz eta horre balioko luken krisia gainditzeko, baina momentuz, nik uste dut, batasun politiko orantz, krisia behartuta jarraitu behar dela, ze bestela krisia areagotu egiten data. Bueno, momentuz badirudi, Espainiaren kasuan adibidez, erreskate, arriskoa, komilan artean, urruntzen ari dela. Ez dakit, baina... Eta guzen bat alte, ez? Ez dakit. Ze iritzi duzu Isabel? Nik uste dut
asko irakurtzen dudala, asko ikasten dudala krisiari buruz, eta nik ez dut ezer ulertzen. Ezke gainera, hemen ditut izen batzuk eta hartutako neurri guztiak azken 2 urtetan Europa. Orduan, orain dela 3 urte jarri zen martxan finantza egonkortasuneko Europako funtsa. Gero ere martxan jarri zen Europako 6 hileko, gero iaz egonkortasuneko Europako mekanismoa, gero Europlus ituna, Six-Pack, egonkortasun koordinazio eta gobernantzako ituna. Nik ez dakit zenbat ituna, zenbat gauza martxan jarri diren, eta leku berean gaude, ez dakit zenbat. Orduan ikuste dut, claro, zorrari eman diogula lehentasuna, eta nik uste dut ere lehentasuna eman behar diogula hazkundeari. Orduan, hartutako neurri guztiak jarri dira pixka bat bankuak salbatzeko, ez? Baina, klaro, eta gizartea hori da kalean entzuten dena. Eta nik uste dut beste motatako neurriak behar direla, eta hazkundea behar da, benetazko hazkundea behar da. Eta guk ja, orain dela urte batzuk esan genuen, ikusten genuela, gehiago azpimarratzen zela ikerkuntza eta horrelako gauzak. Bai, baina gure ekonomia ez dago mai horretan, eta industria berriak behar genituela, eta orduan berrindustrializazioaren prozesua martxan jarri behar genuela, eta bueno, ematen genuela zela zientzia fikzio, hemen jendea oso posik bizi zen, eta Europatik ere adituak esaten zuten, Europa berrindustrializazio prozesua behar zuela, baina kasurik ez, oso posik bizi ginelako ze. Eta orduan, klaro, krisia ailegatu denean, izan da krisi ekonomikoa, izan da krisi politikoa, gure erakunde guztietan krisi politiko sakon batean gaude estatu mailan. Eta berri batzuk irakurtzen ari gara, zinezgaitzak direnak, adibidez gaur irakurri dugu, Atenaseko sendagileen elkarteak, eskatu diola nazio batuei mesedez lagundu ze krisis humanitarioa daukagulako Atenasen. Nola da posible murrizketa gehiago. Krisis humanitaria daukate Grezian 21. mendean Europako batasunean. Hori onartezina da. Eta kitxo, ez da nahikoa murrizketa eta zorra ez da arazoa. Arazoa da hazkundea. Tarduan, orain Alemanian badakigu rezesioan agian sartuko dela berriro, eta beste neurri batzuk jarri behar dira martxan. Eta Obamak esaten zuen bezala, yes we can, nik uste dut, Europearrok yes we can edo ahal dugu edo horrelako zerbait esan behar dugu. Eta beste eredu bat behar dugu. Esaten da murrizketak, baina, klaro, hori da ideologia bat. Ikusten dugun bezala orain aurrekontuei buruz. Batzuk esaten dute irtenbidea dagola murrizketetan eta bestek esaten dute hazkundean. Orduan, kontutan hartu behar dugu ere Europa eraikitzen dela ideologiei esker edo ideologien kontra. Eta orain bizi duguna da ideologia baten garaipena. Hori ez da matematikak. Edo ideologien krisia ere izan daiteke. Hori ez da zientzia exakta, hori ez da 2 gehi 2 4. Hau da, inork ezin du frogatu murrizketekin krisi honetatik aterako garela. Ze 4 urte daramagu eta ez dakit zenbat gauza jarri diren martxan, eta ez dugu ezer konpondu. Orduan, jakin behar duguna da ideologia asko daudela Europan, eta krisi honetatik ateratzeko ideologia asko daudela, eta ez direla zientzia exaktak. Eta frogatu eginda murrizketekin ez goazela inora. Kalea aipatu duzu, eta guk ere kalera atera gara, galdezka, jakiteko, lagin bat bada ere, jakiteko jendeak zer dakien Europar Batasunaren inguruan, badakien, interesatzen zaion han hartzen diren erabakiak ze eragin duten euren bizitzan, edo eragina duten ez duten, eta hauxe izan da jaso ditugun iritziak. Hogeita zazpi? 27. Bai, 27. 27 inguru, ez nago ziure, baina 27 inguru. Okerez banago, uste dut 27 direla, estatukideak, parlamentua Bruselan dagoela, eta gero erabakiak Estrasburgoan hartzen direla, erabaki garrantzitsuak, ez garetu orain azkenengo erabakien inguruan, baina gero eragina daukatela noski Europako kide horietan, eta tartean Espainiako estatuan eta horren bestez Euskal Herrian. Eta kideren bat sartzekoa omen da, Kroazia, baina ez nago
ez nago gaiaren gainean ez nago oso jantzia. Bagia esan hori ikasi genuen gizarte, edo orain dela urte asko, baina oraintze bertan ezin izango nizuke esan. Bazakite hogeita piku batek, hogeita sei. Baina gainera sartu berri dira beste batzuk, ezta? Orduan aldatzen dijoa urtez urte. 27 horietatik guztiek erabiltzen duten? Gehienek erabiliko dute, ez dakit, switchak ez du erabiltzen hori badakit, baina erresumatuak ez da ere, baina askoz gehiagorik ez dakit. Uste dut baietz, ez dakit. Igual bat edo bi ez, baina ez dakit. No sé, algo me suena, baina ez dakit. Egia esan ez nabil oso... Ez nabil berriak gehiagik ikusten, baina ez daukat iareik ere ez. Zeo zerreta bai entzuten dela, bai telebistan, bai egunkarietan eta agertzen da, baina egia esan nahiko urrun, niri pertsonalki nahiko urrun geratzen zaidan instituzioa da. Askotan ere ez, bertan erabakitzen diren erabakiak edo gauzak edo badirudi bai eragina dute, baina ez, eragin hori urrunago edo dagoela uste dut. Ez dakit, pertsonalki bai urrunago geratzen zait. Aurrekontuetan partida berezi bat egin dute gazteen langabeziari aurre egiteko. Horren inguruan bazenekien zerbait? Bai, zerbait entzun dut, baina ez dizkigute ere gauzak edo behintzat niri ez zaizkit gauzak oso argi gelditu. Zelan eramango duten programa edo hori aurrera ez dut ondo ulertzen. Ez dakigu. Seguramente ez dakigula, nik adibidez ez zait interesatzen edo, hola. Osa, eske, inoiz ez, bai begiratzen dut telediario eta hori, baina ez dut arreta jartzen. Ez jankintasunean bizi garen, nik uste dut argi dagoela. Bai, ez da... Nik uste dut askotan kaletik zoazenean jente etxeko andrak edo ikusten dituzunean politikari buruz hitz egiten edo ez jente gaztea baizik eta jente nagusiagoa harritzen zaitu, ez? Niri behintzat, jente askok ez dakilako politikari buruz ezer. Bai, niretzako, ni behintzat urrutu ikusten dut, baina badakit hartze dituzten erabakiek denei eragiten digutela, azkenean Europaren parte delako Espainiako estatuak ide da, eta adibidez Alemania, Italia, Europar Batasuna uste dut kide potenteak direla, indartsuak, eta euren erabakiak, Alemaniaren erabaki ekonomikoak zuzenean eragina daukate Espainiako estatuan, eta horren bestez Euskal Herrian. Eukiko dute nola baiteko eragina, baina agian beti badaude parte batzuk interesatutak eta beste batzuk interes hori nola bait ez dakit nola esan. Batzuk daude interesatutak eta beste batzuk hori jasan behar dute nahi eta nahi ez. Gauza da nik uste dut Bruselasen sinatzen dena, ona heltzen dela 5 urte pasata edo 6 urte pasata azten gara nabaritzen horren ondorioak edo horren zerak, bai unibertsitatetan, bai eskoletan, adibidez Boloñaren kontua eta hori dana sinatu zein oindala pilo bat urte eta hemen sartu izan da oindala 4 urte edo gitxi gora bera. Eta bai normalean bertan sinatzen dena agertzen da prentza internazionalean, Euskal Herriko prentzan eta Espainiar estatuko prentzian artikulu oso murriztuak agertzen dira horren inguruan. Noski, azkenean Europar Batasunak eragiten digu batasun batez. Eta orduan adibidez Boloniarekin argi ikusi zen, jente asko desadoz agertu zen, baina aurrera eraman dute eta horretan gabiz ez, beste guztiarekin uste dut berdina gertatzen dela. Agintzen dutena egin behar dugu eta listo. Eta Europatik etorritako aldaketa hori unibertsitatean zuek ja pairatu duzue? Noski, unibertsitatean da batxilergoan ere. Nik uste dut, askotan ere hemengo instituzioen erabakiek edo, ez? Zu naiz eta zuzenean hemen eragina eduki, askotan beraien erabakiak eta errealitate, beraien ikuspegia errealitate honetan ez dauka lekurik, hurbileko instituzioei buruz ari naiz batzuetan hori gertatzen da, imaginatu Europako batasunan bertan hartzen diren erabakiek edo beraiek ez dakite errealitatea zein den, ez? Orduan iruditzen zait pixkat paradogikoa bertan herri guztietako erabaki garrantzitsu batzuk hartzea, beraiek ere ez dutenean ez da ezagutzen hemengo errealitatea. Bai, eske
Sinzera, ez dakit zer esan. Europar Batasunari buruz ez dakit ez edez. Bai, eta erabakiak hartzen dira normalean herrialde boteretsuentzako, Alemania, Frantzia eta gaur egun dirua dagoen estatuentzat hartzen dira erabakiak batez ere. Bai, guk ordezkariak ditugu edo gure ordezkariak direla esaten dute, baina berez herria edo kalea ez dute ordezkatzen. Bai, nik uste dut gainera Euskal Herriak gaur egunez, nik uste ez duela Euskal Herriaren errealitatea ez dela bertan isladatzen. Eta orduan bertan hartzen diren erabakiek ere, uste dut erabaki horiek lekuzkanpo daudela herri honetan. Adibidez, Eskoziak orain ireki duen ate hori, guretzako izan daiteke, aukera bat ere bai, Eskoziak referenduma egingo du independentzia, erabakitzeko eskubidearen inguruan, eta esango dut, Erresuma Batuak ez dio, esan dau, bertan aterako den erabakia errespetatu egingo duela, eta ez diola trabarik jarriko, estatu bilakatzeko horren aldeko apustu egin ezkero. Orduan, Euskal Herriarentzat hori izan daiteke baita ere beste euren atzetik bidea jarraitzeko aukera bat. Nik uste lehenengo galdera da Euskal Herritarrok horren parte izan nahi dugu. Hori da, lehenengo eta behin geure buruari egin behar diogun lehenengo galdera. Eta hortik abiatuta, eredu hori kontuan hartuta, eta uste dut gauza asko eztabaida gai egongo liratekela herri honetan. Nik uste dut hori, herriak hartu beharreko erabaki bat da, eta beti ere kontuan izanik, zenolako eredua errepresentatzen duen instituzio horrek. Hauek izan dira, batez ere gazteen artean jaso ditugun iritziak, eta orokorrean ikusi dugunez, jakintasun handian bizi gara, hau lagin bat baino ez da, honekin ez dugu esan nahi jende guztiak iritzi hau duenik, baina bai ematen du oso urruti geratzen den instituzio bat dela, han hartzen diren erabakiak esaterako unibertsitateana, ondo ezagutzen zuten, baina beste asko urruti, ez? Bai. Gertatzen da, claro, Europa beti mugimenduan dagoela, eta arduan nire ustez justu kontrakoa izan da, asko dakitela, esatea 27 kide daudela, claro, Claro, eta ustaian badakigu Kroazia sartuko dela eta izango dira 28, eta arduan, claro, beti freskatu behar duzu daukasun ezagutza Europari buruz, eta nik uste dut nahiko sekitela, ez? Eta askoz gehiago, gero ja beste batzuei galdetzen baldin badiezu zenbat kide, esan dezakete, 40 edo 10. Nire ustez batez ere, esaten den adibidez Erresuma Batua eta Eskozia eta nik Erresuma Batuari esango niokena da, berak Eskoziari esan dio, barruan edo kanpoan, hori lehenengo. Eta gero ere nik uste dut orain daukagun egoerarekin asko eztabaidatzen da lurraldeari buruz, esparru geografikoari buruz. Baina, klaro, galdetu behar diogu ere gure buruari zertarako nahi dugu lurraldea. Nik uste dut orain kolokan dagoena da gure gizarte eredua. Eta etorkizunari begira, eta ez dakit betirako, baina oso epe luzerako. Tarduan, nik uste dut Eurobasken iritzi asko daude, iritzi politika ezberdinak, kontrajarriak, baina nik uste dut ere, batez ere, nik buruan daukadan eztabaida da, bai, lurraldea baina ze ereduarekin. Euskobegaz, Eurobegaz, gizarte eredua, ze gizarte eredua egin nahi dugu guztion artean. Eta eztabaida hori dago, Euskal Herrian, Euskadin, Europan, Erresuma Batuan eta Eskozian. Nik uste dut etorkizunari begira daukagun eztabaida da zer egin nahi dugu elkarrekin. Europako Batasunan hori da ere daukagun eztabaida, zer egin nahi dugu elkarrekin. Eta nola egin dezakegu hori. Eta nik uste dut aldi berean hori dela eztabaida polita ere gure gizarterako. Zer egin nahi dugu elkarrekin eta gerokoa. Eta uste duzu zuek ere, Europa datozen urteetan asko aldatuko duela? Nik uste dute batetik saiatzen ari garena, duela 60 urtetik ona, oso helburu konplexu eta asmo gatza edo zaila jarri dugula
nolabait aurrera eramaten. Batez ere, demokraziaren inguruan saiatzen ari garelako, ez Txinan bezala. Diote, 500 milioi lagunentzako batasuna egitek, batez ere Europak izan duen historia kastaskatzu eta zail batzuen besteen kontra, ez da bat ere erraza. Baina, demokrazian oinarritutako elkarbizitza sustatu nahi baldin badugu, behar dugu ezinbestean, eta oraingoz ez dugu kasik apenas ezer, sare komunikatiboak. Asuntoa ez da bakarrik jakitea hor Bruselasen edo Estrasburgosen zer gertatzen den, eta zen olako erabakiak hartzen diren. Asuntoa da jakitea ere, Helsinkin edo Dublinen edo Atenasen zer gertatzen ari den. Eta horretarako sare komunikatiboak behar ditugu. Eta azkenengo 60 urte hauetan ez dira sortu. Behin bakarrik de European, eta hori ere pikutara joan zen. Sare komunikatiborik gabe ez dago iritzi publikorik. Eta iritzi publikorik gabe ez dago demokraziarik. Orduan, asuntoa da, zergaitik ez dugu asmatu gure artean sare komunikatiborik. Baldin eta hori ez dugu egiten, ez dugu, ene ustez, posibilitaterik izan gure arteko ezaguntza izateko, eta horren gainean sustatu elkartasuna, buietaren edo aurrekontuen bitartez. Beraz, nik harriturik nago, nola gauza hau sare komunikatiboaren asuntoa, ez dela horretaz gehiago aipatzen edo mintzatzen, horri buruz. Felipiz? Aldatuko dira gauza, baina astiroz. Ikusi dugunez, sortu zenetik merkatu bateatua, gero Europar bateatua oso astiro gertatu dira aldaketak. Eta, karo, alde batik ikusi dana bebai kalean, Europa ez da visualizatzen hauteskundeak egoten dira Europako Parlamenturako, baina, karo, gero gobernu bat ez danez parlamentuak hautatuta ateatzen, estatuetan gertatzen den moduan, orduan alde batik ez dago lan bizibilitate bat demokrazia binkulatuta sentitzen zainez, presidente bat aukeratzen parte hartzen duzulako, edo ez. Hori, suposten da, etorkizuna etorriko dela. Momentuz, aldaketa batzuk badaude, mundu krisiak, lehen esan doan moduan krisiak eraginda, eta batasun politiko handiago batera ere joango gara, horrek behartuta. Orain, zenbat urte beharko dian, ez dakit, baina apurka-apurka nik usteot, gero eta integrazio handiago behar izango da, ze mundua gero eta globalizatu batean, unitate ekonomiko handiak sortzen ari dira, bai Asian, Txina eta Amerikan, India eta bar, eta orduan ez dago beste alternatibarik. Aurrera integrazioarekin jarritza baino. Baina nolako erritmoan izango den ikusiko dugu eta gero ze aldaketa gertatuko diren arlo politikoan. Ikusi behar, ez? Horre, kale inkestan ere atera dute gaia Eskoziarena, eta estaturik gabeko herrialdeentzat ere lekurik badago Europan, esaterako gure herria den modu Euskal Herriaren arira dinot, edo oraindik ere asko geratzen da olako gauza baterako. Nik uste dute momentuz ez dagoela lekurik. Azken finean itunak sinatzen dituztenak estatuek. Estatuek sinatzen dituzte itun horiek, eta ez dago lekurik Europako batzordearentzat, haiek aukeratutako erakunde batentzako, ez dago adibidez lekurik Europako, Kontseilu Europarraren presidentearentzat Van Rompuy aukeratu zuten, zein da pixkat ahulagoena edo ahulena edo, ez nuke esango ezer txarrik, baina ezer honik ere ez zait burura etortzen. Lady Ashton, orduan, aukeratu duten liderrak oso ahulak dira. Ez daude ez da lekurik ere Europar erakunde horietarako sistema, estatuen sistema horretan, nola egongo da leku bat eskualdentzako. Edo hori ezinezkoa da.
Gero ere bai, mehatxu bat dago, adibidez, prozesu horretan, erresuma batuak esan dio Eskoziari ere, Europako batasunatik kanpo geratuko dela. Eskoziak esaten du hori kolonialismo berria dela eta haiek direla kideak, Ingalaterra eta Gales eta besteak diren bezala. Tarduan, baina azken finean, ikusi dugun bezala, lehen aipatu dugun bezala, Lisboako itunarekin, estatu batuek berreskuratu dute kompetentzia asko eta orain momentuz ematen du dela estatuen momentua. Gero, ez dakigu zer gertatuko den, baina ez dut uste, nahaztu egin dira ere eskualdeak eta hiriak, Europako erakundeetan, orduan ez dago ere bat ere garbi, egia da ere globalizazioan hiriak gero eta garrantzitsuagoak direla, agian ez dakite hemendik 20 urtetara Bilbo agian Euskadi baino askoz garrantzitsuagoa da, eta ni Gasteiztarra naiz, patatera naiz eta arronago, hiriek pixka bat rol importante bat hartzen ari dira ere Europan. Bai, eta ez dakigu etorkizunari begira zer gertatuko den, baina hori da izango da gainera oso epe laburrean, baina momentuz noski ez daukatela lekurik. Europako batzordea ere gero eta leku gutxiago daukan bezala. Iritzi berdinekoak zarete? Bai, dauden erakundetan, herritarrek zuzenean aukeratutakoa parlamentua da. Egia esan, azken erreformekin parlamentuak indar gehiago daukala. Ze gai asko, parlamentuaren iritzea ere behar da, gai asko onartzeko. Baina gero erabaki fuerteak erabakitzen dira ministroen kontseiluan, eta hor gobernuen ordezkariak daude. Orduan, gobernuen ordezkariak daudenez, gertatzen da, Belgikako kasua gora aipatu behar da, ze Belgikako estatuak, erregioi berak dituen kompetentziak lurraldetan dauden kompetentzien kasuak eztabaidatzen dienean, hezkuntzaren inguruan edo beste arlo batzuetan joaten direla, edo bai Flandesko gobernuko ordezkaria edo Baloniakoa, baina beti estatu barruan adostu behar da lehenengo beraik nola antolatzen dian, eta estatu barruan antolatu edo adostu eskero, Europar Batasunak ez du izaten arazorik, estatu barruan adostuena beraiek onartzeko. Eta honek balioko luke baita, orain eztabaidatzen den, eta Eskozia egongo da Europar Batasunean edo ez da egongo. Hor klabea da Inglaterrak eta Eskoziak nolako akordea iristen dian. Beraiek adosten badute gauza bat, naiz eta legeak egonez Europar Batasunean, momentu batean, arauak sortuko dira, Eskozia independente bati, bere tokiat bilatzeko Europar Batasunean. Esan dut, hori estatu bakoitzaren barruan adostu behar diela gauzak. Eta estatu barruan, gobernu zentrala eta lurralden artean, hitzarmenik ez badago edo ez badute ez adosten, hori zaila da, horren bitartez bideratzea da zerbait. Bruselak beti esate ditu erango gauzak dira, ez, hori zuen barne gai bata eta zuen konpondu behar duzue. Orduan, Belgikaren kasuan, erakusten da argi, beraiek adosten badute, beraiek aurkezteko modua edo ordezkaritza Bruselako erakundetara eramateko modua adosten danean gauza bat, Europar Batasunak ez daukala hori bere baitan onartzeko arazorik. Baina lehenengo estatuen mailan adostu behar dute, hori posible bat, ezin bada, zaila da. Bai, gehitu nahi gauzu ino. Bai. Europaren mitoa, baiketa batekin hasten da. Zeusek itxurikatzen hiri bat hartu zuen Europa eta Kretaraino eraman. Eta horren ondorioz, mitoaren arabera, neskato horren anaiak bere bila hasi ziren Mediterraneo alboan zenbait hiri fundatzen. Eregitzen, bai. Nik uste dute azken batez ere, azken 10-15 urte hauetan, irudikapena dut estatu nazioek baitu egin dutela Europear Batasuna. Batasuna bera. Eta orduan, estatu nazio bat ezen garenok,
igual errezago egiten zaigu guri, printzipioz, europear sale gehiago izan, ez baitugu estatu nazioaren karga gure soinuan eraman behar. Baina zoritxarrez lehen aipatu izan dudanez, naiz eta gurean retorika asko egin europeari buruz edo europear saletasun horri buruz, gero praktikan Gasteizko Eusko Legebiltzarrean ez da osoko bilkura bakar bat ere egin horri buruz mintzatzeko. Orduan, nik uste dut europeartu egin behar dela. Estatu nazioen paradigma haratago, hain zuzen ere, europear batasunak ordezkatzen duena, baina haratagoa eramaten, eta saiakera horretan nik uste dut guk, euskaldunok gure berezitasunen gatik gauza gehiago egin dezakegula orain arte egin duguna baino. Honekin geratuko gara, denbora agortu zaigu, Iñigo Buiain, EHUko irakaslea, eskerrik asko gurean izateagaitik, Felipe Etxebarria bere, kasetaria, eskerrik asko, eta Isabel ere, Eurobasketik, eskerrik asko gurean izateagaitik. Eta zuei hitzordua, datorren asterako ez urrengorako badakizue, gurekin, atik zetara saioarekin, 15 egunero duzuela hitzordua. Ordura arte, ondo izan.